Botre bat baino gehiago. Zu boligrafo erabiltzen duzu, Bai, eskerrik asko. Bai, dana ondo. Presaudete? Abaotik presaudete? Hasiko gara, bai? Ados, kaixo, atzalde ondan hori, osoko bilkurarekin, gaurko osoko bilkurarekin hasiko gara, azaroarek laua, lehenengoko puntua, 2025ko urriaren 7ko bilkurari dagokionak eta laburre irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, diru laguntzak emateko eta kudeatzeko ordenantzaren hasierako onarpena. Arrasteko udaleko diru laguntzak arautzen dituen ordenantza 2004ko abuztuaren 10ean argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Ordenantza horren aplikazioan sortu diren eragozpenak aztertu ondoren, egokitze eta aktualizazio proposamena eginda. Bi helburu nagusi bete nahi dira eguneraketa horrekin. Batetik, diru laguntzak emateko eta kudeatzeko prozedura zehaztea, erraztea eta izaera egokitzea, eta bestetik, ordenantzak dituen zenbatekoen mugak eguneratzea. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako proposatzen du. Bat, hasiera baten onartzea Arrasateko udalaren diru laguntzak emateko eta kudeatzeko udal ordenantza, 2004ko uztailaren 26ko dataz onartutakoa ordezten duena. Bi, ordenantza hori jendaurrean erakustea 30 eguneko epean, interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzat jotzen dituzten erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ditzaten. Interbentziorik egongo da? Aurrera orduan. Bigarrena, 2025ko aurrekontuaren 3. hiruhileko exekuzioaren, kreditu aldaketen eta ordaintzeko batazbesteko epearen berri ematea. Laugarren puntua, lankidetza hitzarmenaren indarraldia luzatzea, etxeko laguntza zerbitzua, SAD finantzatzeko. Gipuzkoako Foru Aldundiaren 2025ko urria, 2025/10/01/2026, 30 arte. Etxeko laguntza zerbitzua udalen eskumenekoa da, baina Euskal Administrazio Publikoen arteko finantza berregokitzea gauzatzen ez den bitartean, udalak ezin du bere gain hartu etxez-etxeko zerbitzuaren finantzaketa bakarrik. Horrela, udala eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburua da etxeko laguntza zerbitzua kofinantzatzen jarraitzea. Bide horretatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak 2025ko irailaren 10ean egindako bileran erabaki zuen berriz ere luzatzea urtebetez udalekin sinatutako finantziazio hitzarmenak. Horiek horrela, Ogasun Batzordeak honako proposatzen du. Lehenengoa, onespena ematea etxeko laguntza zerbitzuaren finantziazioari buruzko lankidetza hitzarmenaren iraupena urtebetez luzatzea. 2025ko urriaren 1etik 2026ko irailaren 30 bitartean. Hitzarmena 2022ko maiatzaren 12ean sinatu zuten bi aldeek. Bigarren, alkateari gaitasuna ematea hitzarmenaren luzapen agiria sinatzeko. Hirugarren, erabaki hau Gipuzkoako Foru Aldundiari jakinaraztea. Interbentziorik? Aurrera orduen, hau batez. 5. puntua, alkatenen ebazpenen berri ematea, eta 6. galderak eta eskaerak. Badau baten bat? Joana Sánchez. Bai, atzaldeon guztioi. Eskerrik asko hitza emateagatik. Gaur berriro ere beharrezkoa baita udal honek berdintasunaren arloan duen norabidea eta benetako konpromisoa sakontasunez aztertzea. Ez da soilik bete behar instituzional bat. Gizarteak premiaz eskatzen duen erantzun koherente bat da. Gaur, errespetuz baina irmotasunez, agintaldi honetan berdintasun batzordearen errendimendu eskasa salatu behar dut. Hasieran hilian 2 batzar egitea aurreikusi zen, gero hilian bat, baina egia da 2 urte igaro direnean guztira 14 batzar baino ez direla egin. 24 hilabeteetan 14 bilera eginda ezinezkoa da arlo honek eskatzen dituen eginkizunak behar bezala garatzea. Berdintasuna ezin da udalaren agendan atal apaingarri hutsa izan. Jarraikitasuna, plangintza eta borontate politikoa behar du.
Beste kezkaiturri bat da udalak ematen duen irudia. Osoko bilkuraren aretoan, oraindik ere gizonena diren kuadro berdinak daude ikusgai, emakumen ordezkaritzari gabe. Alkatesa Andrea, non geratzen da hainbeste aldiz aldarrikatzen den berdintasunarekiko konpromisoa? Nola eskatu dezakegu herritarrei gizarte bidezkoago bat eraikitzeko gu geuk gure espazio instituzional nagusian aniztasuna eta emakumeek historian izan duten rola islatzen ez badugu? Berdintasuna ere simboloen bidez eraikitzen da. Ikusgarritasunaren bidez eta erreferenteen bidez. Eta arlo honetan oraindik geldirik jarraitzen du. Gogoratu behar da, 2022ko uztailaren 14an Podemos Arrasate udaltaldeak osoko bilkurari proposamen bat egiten diola. Pleno aretoko erretratu guztiak kenduko direla, berdintasun batzordeko kideak gure udalerria parekidetasunarekin daukagun zor historikoaren hausnarketa amaitu arte. Baina ondiokan kuadro berdina da, ez diak kendu eta ez da ez bezein. Eta orain emakume txokoa aipatu nahiko nuke, bereziki sentikorra den gaia. Bere kokalekua berdina da oraindik ere, irrisgarritasun handiagoa, duintasuna eta segurtasuna bermatuko lituzkeen beste espazio batera aldatzeko eskarak behin eta berriz egin diren arren. 30.000 euroko aurrekontua zuen proiektua iragarri zen, baina 2 urte igaro eta gero ez da ezer gauzatu. Ez gara ekipamendu soil batez ari. Egoera oso zailak bizi ditzaketen emakumeak hartatzeko, laguntzeko eta babesteko ezinbesteko gune batez ari gara. Proiektu hau geldirik mantentzeak ezikusiaren egiten ari dela adierazten du eta gure hiriak ez du halakorik merezi. Alkatesa Andrea, berdintasuna ez da defendatzen adierazpen instituzionalarekin bakarrik, ez eta kanpaina puntualekin ere. Berdintasuna lanean defendatzen da, konpromisoak betez, baliabidea jarriz eta benetako aurrerapenak eginez. Gure udalerriko emakumeek eta oro har herritar guztiek gehiago espero dute udal honengandik, koherentzia, ekintza eta emaitzak. Horregaitik, eskatzen dut berehala berreskuratzea batzordearen lan erritmo egokia. Osoko bilkuren aretoaren berrikuspen simbolikoa premiaz lantzea eta emakume txokoaren proiektua ahalik eta arinen gauzatzea, egungo beharrizanetara egokitutako espazio duin bat bermatuz. Ez dugu ezoikoa den ezer eskatzen. Berdintasuna eslogan bat izateari utzi eta benetako lehentasun bihur dadila besterik ez dugu nahi. Eskerrik asko. Hauin. Apa, Joana, nik galderatxo batzuk bakarrik. Zergatik ez duzu hau esaten batzordeetan? Zergatik hauek hartzen duzu plenora? Zergatik ez duzu ezer galdetu kuadroei buruz, ez da emakume txokoaren kokapenari buruz inoiz batzordeetan, baina plenotan bai? Ze helburu dauka hau? Orain dela 7 egun eduki genuen bat, eta aurreko plenoa, baina egun bat lehenago, beste batzorde bat egon zen. Eta bertan ez zuen ezer galdetu. Bueno, gero, aipatzea, zure alderdia, PSOE alderdia, alde bozkatu zenuten 4. gizona jartzea ekarri zutenean pleno honetara. Hor daukazu, zure gainean. Pleno hori, PSOEren bozkarekin jarri zen. Orduan, hipokresia puntutxo bat ikusten dut. Ez duzue sinisten ez berdintasunean, ez feminismoan. Erabiltzen duzue eta hemen argi geratu da. 8 urteetan zuek ez duzuena egin, orain guk 2 urteetan egin behar dugu. Aipatu duzun 2 proiektuak, bai memoria feministarena, bai etxe feministaren kokaleku berriarena martxan daude. Eta galdetzen baduzu batzordean, azalduko dizuegu, baina ez duzue galdetzen. Joana. Bai, 3 gauza. Lehenengo,
berriro esaten dutzut, 2022ko uztailaren 14an zure hitzak izan zian, zuk osoko bilkurari mozio bat aurkeztu zen nuen, nun esaten zinuan kuadro guztiak kendu bizitzuala. Hor segitzen dabe. Hori uztailak 14, 2022ko uztailak 14, begiratu lasai. Gero, oindala, aurreko legealdixan berdin eitzen zinuan, etzeuan pleno bat, zu galdera itzen zinuala, edo emakume txokoa, bai, inatzera, nik indoten bezala. Eba. Ginatzera, nik egin duan bezala, uztailaren 14an, zuk aipatzen duzun mozio horretan, aurka bozkatu zenuten, alderdi sozialista, Joana. Zu ez zeuden zinegotzi bezala, baina zure alderdia bai, orduan erabiltzen duzue feminismoa eta berdintasuna politika egiteko. Eta hori oso tristea da. Benetan sinestuko bazenu, galdetuko zenuen batzordeetan, eta landuko zenuke beste modu batean. Ez zenuke ekarriko plenora como una piedra arrojadiza. Eta bigarren aldia da, ja. Eskerrik asko. Gauzatxo bat bakarrik. 2022ko uztailan 14an hemen genden, Hemen genden. Joana, ni legaldi honetan ez dut aurkeztu moziorik honen inguruan. Aurreko legaldiko mozio bat aipatzen duzu, eta errepikatzen dizut, alderdi sozialista aurka bozkatu zuen, aurka. Beste galdera eskaerarik? Gauzatxo bakarra eta galdera, lehenago eta behin, batzordien kopuruen tamaina sailaren funtzionamenduarekin bat datorren edo ez datorren afirmatzea, ez nago oso ados horrekin. Gauza bat da batzorde informatzaile bat eta beste gauza bat da saia funtzionatzea edo ez funtzionatzea. Gero, ze nolako begirune sor zaion zinegotzi bakoitzari, beste gauza bada, zuk esaten duzunaren arabera, baina saiak funtzionatzen dago. Hori, pixkatxo bat, nire ustez, aklaratzeko. Eta bigarrena, kuadroetaz berbetan azten baldin bagare, emakume bakarra zegoen udaletxe honetan, kuadroa eraman zenun, eta ez dakigun non dagoen oraindik. Aurreko legealdi izan desagertu zen, eraman zinun, aztertzeko, desagertuta dago kuadroa. Eta udaletxe honetan dagoen emakumezko baten kuadro bakarra zen, Sin más, hori. Nahi duzu zer, txoin, hartu mikrofonua grabatzeko, ondo. Kuadroa ni badakin non dagoen, eta ekarrikot bueltan ez daukate arazorik. Baina eske ez da kontua zu badakizula non dagoen kuadroa. Kuadro hori udaletxearen patrimonioa da. Udaletxearen eskuetan egon barko litzake. Non dago kuadroa? Oraintxe bertan ez naiz gogoratzen bere izena, badakin non dagoen, eta gainera kulturako batzorden baten hor komentau zan, eta aktan dago, Bai, osea, bai. Bueno, alba da ekarri, ez da lehenko aldiz eskatzen dotzuguna, kuadrua ekartzea. Bai, ekarrikote ez daukate. Ja, urte eta piku edo bi urte terdi edo gehiago dago udaletxetik kanpora. Orduen, ondo, interesgarria izango litzake kuadro hori egotia hemen. Baina, bueno, polemiketatik... Leku berdinean dago, ez da mobitu hortik. Oin ez naiz goratzen neskan izena, baina restauradore bat da, bai. Bueno, gauzak horrela, beste zeo zer esatekoik, bukatutzat ematen da osoko bilkura.